Bai, azkenen Levante hirugarrena dijo eta bakigu ba ez dela etzala erresa izango eta ba hola izan zen ez, nahiko zaila izan zen partida, baina bueno, azkenen lortu genuen ba hiru puntuk etxen gehatzea eta nik uste dut ba garaipen garrantzitsua izan dela ba pixkat gu konfiantza hartzeko ba beste partiduta joateko. Bai, azkenen nik uste dut lan gorra aite deula beti, lan hona aite deula, asko entrenatze deula, gogor, eta bueno, ba, azkenen aurreko asteko lanakin eta aste hontako lanakin eta bueno, ba, deskantxu horreko baita ba, deskonektatzeko ba, denborare euki deu eta nik uste dut ba, positiboa dela eta ba, gogoak ingoa zela partidua nangana. Ba, nik uste dut ba, ekipo guztik diala ba, potentek ez, azkenen bakoitzak, ekipo bakoitzak bere gauzak ditu eta ekipo honek baita gauza asko ditu, demostratu du, bai lehen urten igoerakin demostratu zuen merezizula kategorin gehatzea eta nik uste dut oso talde politia daukatela eta bueno, ba, berein kanpoare ez da erresa izaten han jokatzea, kanpo txikia, kanpo ba, azkenen ez da oso ba, gure antzekoa ez da, gure naturala da eta bueno, azkenen horrek baita apiskat perjudikatzea gu, baina bueno, gauza ekalde alde bat eta utziz eta ba, gure indarra ateatan ikustet posible dela edo zer gauz. Bai, azkenen ba, oso pozik nago, ze azkar sartu naiz konbokatorian, ba, enun sinisten esan ziatenen konbokatorian neola, eta ba, lehenengo partio hori jolastea ba, oso garrantzitsua izan da nintzat, ze azkenen lan handia inbarri izan dut hemen egoteko, eta azkenen ba, oso zorion txu nago, eta abertsegitzen dinamika honetan.